txuria epaimaitik erne, bere ala dituko eta denak lanean. Uretako epaiak bandera gorri astindu du eta abiatu dira Jaun Andreo. Hemen, bandera irabazteko Urdaibainen denbora. So here I go again, she got my heart again. Tonight we'll dance, I'll be yours and you'll be mine. We won't look back, take my hand. Ondarribi aurretik kokatu da. Kaiku 5 segundura. Ondarribi eta Orioren artean dago burruka, segundu batean dira Erik gogorrena orain arte Oriok erakutsi duela. Eta Hondarribia utzi dio lehenbiziko txanpa horretan, eta orain arraunketa zabaldu dutenean, estropada buruan doa. Eta hori txikitu egingo dute orain. Ea lanerditan gero segertatzen den, 4:41 Hondarribik, Oriok 4:42. Animatuz. Olatu bainaiz! Bizkarra! Bizkarlana eskatuz, hori izaten, bizkarlana eskatuz. Tartea gora doa, Ibon. Bai, gora eta nik hauei doi bat aitortu berbaniek. Jara, eskarrik asko. Bai, 9:47, Hondarribik 9:41. Hor dago datoa lan erditan. Come right here, I swear I'll never let you go. The way you move, it's wonderful. Let's do it now, 'cause one day we'll both be old. Tonight we'll dance, I'll be yours and you'll be Hondarren etatua Ziabogan, azken Ziabogan Hondarribik begira. 14:41. Esperientzia handiko jendea dago, gazteak ere ari dira, pixkaranaka pixanak sartzen, Mari Eskurren ere hor da gaur, baina egindako talde bada, eta orain abek saiatu behar dute, neke honekin gozatuz. Bai, ari da, hor baina noz, gaztei aukeratxoak ematen, ongi aukeratuta, egia zuri eman zion, Sagarzazu ere sartu zuen ozertze aldairen tokian hanketik, eta gaur Marizkurrena ere hortxe da. Guazen ba, ama Guadalupeko ontzira. Urdabia jari! Amabos! Entzun! Minuto bat! Barrun! Markalen gatik! Bai! Guazen irua! Bat! Zin! Informazio hori motibatzailerik onena da, ez da? Bai, halako botika. Eta begira beste gauza bat, Danak isilik eta patroia bakarrik izketan. Hori ere oso esan gura etxo esatea. Batek agindu, besteak hobeitu eta tarteka, hor kaloia dauzkatenak ez dakit, gontxalok edo zertek edo alako batek, marruren bat. Eta gainerako mutilak, iso eta tira. Zena Hondarribia, bandera Hondarribirentzat, Jaun Andreo! Bai, ama Guadalupekoa, 9:43, Jaun Andreo! Iritsi da, hor ginen, aurreko estropadetan nahiko estropada txukunak egin genituen, nik uste dut suerte txarrare genuela, eta gaur erakutsi dugula gai garela horra aurrean egoteko. Arduradunen ontzian, txapela ere bai, Amunarri zentzat, eta astinduko du bai, botilatxoa, poza hundiarekin, hortxe da, Joseba Amunarriz, Jaun Andreok,
Hondarribiarentzat Marina de Cudello banderaren 9. edizioa. Hemen Pedreñan eta bandera astintzen Amunarriz. Momentu ederra eta ligarentzat pizgarri ederra Hondarribiren garaipena. Eta, Mikel, lau estropada jokatuta, 3 garaile ezberdin. Hortxe gora, zorionak Hondarribiak irabazi du gaur Marina de Cudello bandera. Hor da Orbañanosek prestatutako kuadrilaren posa, eta egia zan pozik egingo dute hauek bueltako bidaia etxen.